Kaixo, lana naiz. Duela egun batzuk lagun bati entzun nion mutualitatera zioala lan osasuneko azterketa bat egitera. Pentsatzen geratu nintzen, mutualitatera? Ez alda gure laneko arriskuen prebentzio zerbitzua osasun azterketak egiten dituena? Gure enpresan prebentzio zerbitzuko Preben erizainari galdetzea erabaki nuen. Prebenek azaldu zidan mutualitatea eta prebentzio zerbitzua ez direla gauza bera. Mutualitateak irabazi asmorik gabeko enpresaburuen elkarte pribatuak direla azaldu zidan. Gizarte segurantzarekin batera lan egiten dutenak enpresarien laneko istripu eta gaixotasun profesionalen kudeaketan. Gainera, beste funtzio batzuk ere badituzte. Patologia bat izatekotan lan jatorria duen zehaztea, adibidez. Aldiz, prebentzio zerbitzua, enpresetan prebentzio jarduerak egiten dituzten baliabide teknikoen eta giza baliabideen multzoa da, eta helburua langile guztien segurtasuna eta osasuna bermatzea da. Prebentzio zerbitzu batek prebentzio diziplina hauek biltzen ditu. Arlo teknikoa, segurtasuna, higienea, ergonomia eta psikosoziologia eta osasun arloa, laneko medikuntza eta erizaintza. Prebentzio zerbitzuaren osasun arloak, prebentzio zerbitzuko teknikarien eta enpresaren laguntzarekin, osasun zaintza individual eta kolektiboa egiten ditu. Horretarako, lanpostu bakoitzaren arriskuen ebaluazioa erabiltzen du. Gainera, esan zidan zaintza individuala pertsonaren osasunaren balorazio espezifikoa dela, lanpostuan adierazitako arriskuen arabera. Helburua, lanak osasunean eragin ditzakeen kalteak garaiz detektatzea eta beharrezkoa izatekotan, lanpostua pertsona bakoitzaren beharretara egokitzea da. Bestalde, zaintza kolektiboak edo epidemiologikoak lan baldintza komun bat duten langile kolektibo batean osasuna aztertzen du, prebentzio lehentasunak ezartzeko eta prebentzio neurri horien jarraipena egiteko helburuarekin, euren eraginkortasuna aztertzeko. Enpresan, istripuen bat izanez gero, zer gertatzen den ere galdetu nion. Prebentzio zerbitzuko osasun langilerik zentroan izanez gero, hasierako larrialdiari erantzun behar diola esan zidan. Ondoren, enpresak pertsona ahalik eta azkarren mutualitatera bideratzen du, eta mutualitateak osasun laguntza ematen jarraitzen du. Tratamendu farmakologikoa arduratzen da eta bajaren prestazio ekonomikoa kudeatzen du. Behin, gaixotasun arrun batengatik bajan egon nintzenean, mutuatik zergatik deitu zidaten galdetu nion. Enpresa batzuek mutuarekin gaixotasun arruntagatiko aldi baterako ezintasunen kudeaketa ekonomikoa kontratatzen dutela azaldu zidan, eta horregatik mutualitatea izan daitekeela kaltetutako pertsonarekin harremanetan jartzen dena jarraipena egiteko, azterketak aurreratzeko eta alta proposamena egiteko, zeina osasun sistema publikoak baloratuko baitu. Prebentzio zerbitzua berriz, kaltetutako pertsonarekin baino ezin da komunikatu. Bajaren arrazoia lanarekin zerikusia duen jakiteko, absentismoa kontrolatu gabe. Horrez gain, Prebenek beste puntu garrantzitsu bat ere argitu zidan. Haurdunaldian edo edoskitzaroan lan arriskua dagoenean, mutualitateak ematen du prestazio ekonomikoa, baina prebentzio zerbitzuak egiten duen lanpostuaren arriskuen ebaluazioan oinarrituta. Horrela, pertsona birkokatu behar den zehazten dute, eta ezin bada, prestaziorako eskubidea duen eta haurdunaldiaren zein astetatik arriskuaren arabera. Prebenekin hitz egin ondoren, asko hobeto ulertu nuen, laburbilduz. Prebentzio zerbitzua lan inguruneko arriskuei aurrea hartzera eta haiek ezabatzera bideratzen den bitartean, mutualitateek zeregin bat dute ukitutako langileak suspertzeko eta haiei arreta emateko. Elkarrekin lanean osasuna eta ongizatea bermatzeko taldea osatzen dute.